ez baino lehen zorionak. Ni esker. EH Bilduren lehen idazkari nagusia, zergatik aldaketa hori koordinatzaile nagusi izatetik idazkari nagusi izatera. Bueno, nik esango nuke nahiko anekdotikoa izan daitekela, baina esan nahi politiko bat bilatzerakoan esango nuke laburki gehien bat eraginkortasunaren bila eta gehien bat eginez esfortzu bat Euskal Herria Bildu eraginkorra izatea, ez berari barrura begira, baizik eta Euskal Herriari eta Euskal Herrien zerbitzurako, ez. Gonbite bat luzatu duzue gaur goizean hemen, beste alderdiei gonbitea, alegia Kongresurako, Senaturako eta Europako hauteskundeetara zerrenda bateratu batean aurkezteko gonbite hori. Nori zuzentzen zarete zehazki eta noizko hauteskundeetan ari zarete pentsatu? Askotan aipatu izan dugu eta askotan esan zaigu halako ekimenak ezin direla hauteskundeak gertu daudenean egin, eta gaur egin duguna da solemnizatu eta resoluzio bezala planteatu. Afera zein da, afera da, Euskal Herria bi estadutan eta 3 zatitan zatitutako herri bada, baina badira batzutan konbokatoria elektoral batzuk zatiketa hori gainditu egiten dutenak. Bata da Europearrak eta 7 lurraldetan bozkatzerik dago, eta bestea da Espainiar kasuan, Espainiar estaduaren kasuan, gorteetako hauteskundetan 4 herrialdetan daudela autoez ontziak, ez? Halakoetan, konpetitu baino kolaboratu beharko genuke. Zeinen artean, Euskal Herria nazio bat garela onartzen dutenen, eta nolabait ere herri bezala apostu egiten dutenen guztiekin. Zein zehazki abertzale direnei eta esker konfederalari egiten digun proposamen zabal bada. Erazea jotari eta Sumar eta Podemosi adibidez. Bai, adibidez, bai. Ze momentutan dago EH Bilduk orain eta ze helburu dauzkatzue epe laburrera urtebetera, eman dezagun eta 4 urtera? Bueno, nik uste dut oso momentu gozoan gaudela. Esan genezake Euskal Herria Bildu momentu honetan heldutasun politiko handia lortu duen mugimendu politiko badela, herritarra, euskalduna, ezkerrekoa. Eta nik uste dut erronkei begira badagola, helmuga bat izan daiteko 27-28an berriz ere autonomikoak 3 probintzietan eta foralak eta municipalak 4 herrialdetan, Hego Euskal Herrian. Uste dut erronka badela ere, resoluzio batean aipatu bezala Euskal Herri osoko ezker subiranista bat osatzea, termino konfederaletan. Hirugarrenik esango nuke, estatus politiko berri baten aldeko apustu egin behar da, eta lortu behar da Euskal Herriak behar eta merezi duen estatus nazional berritu bat. Eta laugarrenik esango nuke, politika antineoliberala martxan jartzea, horrek esan nahi du herritar gehiengoak asetuko dituzten politika publikoak egitea, eta elkarbizitzaren alorrean guretzat preso guztien askatasuna ibilbide hori legalidadea onartuz ere inbertsio badela elkarbizitzarako. Horiek izango ziren nolabaiteko erronka nagusiak. Eskerrik asko, Arnaldo, eta zorte hon datorrenarekin. Mila esker.